Jende asko daukagu eskertzeko, baina aztu baino lehen eta garrantzitsuena Berritxarraken lantaldea benatzea jende asko dabilanean. Eskerrik asko eurek gabe ez gara ezer, ez gara inor. Ez ditut danak aipatuko, gaur hemen 10 lagunetik gora gaude, 20 lagunek gora. Eskerrik asko, apa Berritxarra kriu, txalondi bat! Jotzen ez duguna, zuentzako tortura non nahi! Tortura non nahi!
ikusten duzuna Ertzio ofizialak torturatzaileek erranak dira Ezin etxi Garuna baduzu ezana bai Biziko bat, edo morala Da mugutotu Tortura nona Tortura nona Tortura nona